Burdinazko Harresian lehenengo mendi lasterketako aurkezpenera. Eskerrik asko etorritako komunikabide guzti hori. Bueno, esan gaur aurkezpen bat egin nahi genuela hedabide guztien aurrean, ezagutarazteko gure lehenengo mendi lasterketa, izena esaten dauen moduen Burdinazko Harresian Karraderan, inguru horretatik pasatuko da lasterketa. Esan ere Larrabetzun gogo handiarekin egon garela betidanik lasterketaren bat antolatzeko, eta azkenean erabaki genduen mendi lasterketa bat egitea, eta mendi lasterketarekin lotuta memoria historikoa eta kultura sartu dugu bitartean. Horretarako egitarau bat antolatu dugu, gero azalduko duguna. Eta esan, Larrabetzun herrikide askok eta antolatzaile moduan sartuta dauzen kide asko gogo batearekin gaudela lasterketa hau egiteko. Horretarako ostegunero biltzen ari gara lasterketa prestatzen. Kontutan izan da lehenengo urtea izango dela eta lehenengo mendi lasterketa izango dela. Lan asko daukagu aurretik, hortxe daukagu data jarrita, martxoak 15ean izango da lasterketa. Ordua goizeko 9:30 hasiera emango diogu lasterketari. Ibilbidea 31 kilometro 300 metroko distantzia izango du. Eta gaur egun sailkapenak.com web orrialdetik izena emon dezakegu, beraz, korrikalarientzako mesua ordoa sailkapenak.com bitartez edo gure web orrialdearen bitartez, karraderan.org web orrialdearen bitartez, hor aukera izango dozue izena emateko. Bestetik, komentatu egitarau aberats bat antolatu dugula, badakigu martxoak 15ean lasterketa izango dela, baina martxoaren 6tik aurrera hainbat ekintza eta hainbat ekitaldi izango dira Burdinazko Harresian Karraderan lehenengo mendi lasterketan inguruan, eta horretarako martxoak 6an antzeslan bat izango dugu, konpota izenekoa, bertan eneritz artetxe izango da, horrek hasiera emango dio beraz mendi lasterketa honen egitarauari. Martxoak 8an emakumeen eguna dela eta ibilaldi bat antolatuko da Gaztelumendiko bunkerretara. Ibilaldi hau printzipioz emakumeentzako soilik izango da, eta hor izango da baldintza bakarra, arropa morea eramatea izango da. Gero, martxoarek 9an, emakumeak gerra sasoian lotutako gaiarekin, bertan bertso trama bat izango da, gai jartzaile bezala Josu Goikoetxea, eta bertsolari bezala Maialen Lujanbio, Miren Amuriza eta Unai Iturriaga izango dira bertan. Hori bai Gaztetxean izango da, eta hasiera arratsaldeko 6:30 emango zaio. Martxoak 13an aldiz, hor hitzaldi interesgarri bat izango da, horra, gonbidapena luzatzen diogu herrikide eta herritik kanpotik etorri aldiren guztiei, oso interesgarria delako, edo horretan gauz gu behintzat. Hitzaldia izango da Los Vascos y el Deporte, la Segunda República y la Guerra Civil. Islaria Larrabetzukoa izango da, Iñaki Berazategi, eta arratsaldeko 7etan Larrabetzuko kulturretxean, Anguleri etxean, hasiera emango zaio. Beraz, gogoratu, Islaria Iñaki Berazategi, arratsaldeko 7etan, Angulerin. Eta gero, martxoak 15ean zapatu goizez, badakizue lasterketa gehienak normalean igande goizez izaten direla, baina lasterketa
Hau uste dugu berezia dela, lehen aipatutako guztiagaitik, eta beste berezitasun bat jarri nahi genuen, eta horretarako lasterketa proposatu genuen zapatu goizez egitea. Zapatu goizean, goizeko 9:30 hasiera emango diogu lasterketari. Printzipioz, 350 korrikalarientzako lekua daukagu, edo tope hori jarri dugu, gutxienez. Ikusiko dugu zein dan erantzuna, zen momentuz, astebeteko epean, 70 pertsonak izena eman dute, orduan, hemetik martxoak 13 arte, ikusiko dugu zelako erantzuna dugun. Esan bezala, 9:30 BHK lehenengo mendi lasterketaren irteera izango da, 11:30 Canicross erakustaldia izango dugu, Larrabetzun badaukaguz hainbat korrikalari modalitate honetan murgilduta dabizenak, eta haiek egingo dutena da herrian zehar, herriko kalean, erakustaldi txiki bat egingo dute. 11:30 ordubietara bitartean, umentzako puzgarriak eta slackline soka oreka modalitatea izango dugu, gehien bat korrikalarekin datozen pertsonantzat edo familiarentzat eta bai umeentzat zuzenduta. Slackline soka oreka horretan alde batetik ikuskizuna eta ikastaro bat ere izango dugu, eta ordu batak aldera lehenengo korrikalariaren helmugaratzea espero dugu. Ordu bietan sari banaketari ekingo diogu, hor hainbat sari emango dira, batetik emakumezkoena, bestetik gizonezkoak, eta hor bai aipatu behar dugu mendiko sari bat ere izango dela. Normalean, lasterketa askotan ez da mendiko saririk egoten, baina Larrabetzun erabaki dugu mendiko sari bat ematea. Horretarako, tontor ezberdinetan, puntuazio bat emango zaie korrikalariei, bai emakumezkoetan eta gizonezkoetan, eta Larrabetzuko korrikalarientzat ere, herrikoi saria ere izango da. Hau ere, emakumezkoetan eta gizonezkoetan. Eta azkenik, martxoaren 16an, igandez, jarraitzen dugu, martxoan 15ean ekintza gehiago dauz, sari banaketa ostean, 5 Matxin Paskual Azar eta Eskubi irtengo dira herritik zehar, eta 7etan erromeria izango dugu eguna bukatzeko, hori arratsaldeko 7etatik aurrera. Eta aste osoari amaiera emateko, martxoaren 16ean, igandez, musika emanaldia izango da Napoka hiriarekin. Beraz, hori da, BHK lehenengo mendi lasterketaren egitaragoa lehenengo lasterketa honetan. Nire aldetik besterik ez, orain hitza emango diot Oskar Perezeri, berak lasterketako datu tekniko guztiak emango ditu, eta gero amaieran galderarik balego, bota beldur barik.